13 eta 16 urte bitartean dituzu eta TikToken erronkak egitea gustatzen zaizkizu? Ideia bat dut zuretzat. Biziber lehiaketa. Baina, zer da biziber? Erronken lehiaketa bat? Telenero erronka bat proposatuko dizuet. Marrazketa, koreografia, kuriositateak eta zuek aukeratuko duzue zein eta zenbat erronka egin nahi dituzuen. Erronka bakoitzetik irabazle bat aterako da. Beraz guztira, 4 irabazle. Trukotxo bat, geroz eta erronka gehiago egin, aukera gehiago irabazteko. Eta saria? 75 euroko txartela FNAC dendan gastatzeko. Oso ondo, baina zer egin behar da lehiaketan parte hartzeko. Oso erraza da, eta ez da izenik eman behar. Pausos pausu. 1. Biziber lehiaketa jarraitu TikToken. 2. Erronka egin, argitaratu eta biziber etiketatu. Lasai lotxatia bazara, pribatu moduan ere bidali dezakezu. Adi, ze lehiaketa urrengo astelenean hasten da, apirilak 7an, eta martxan egongo da maiatzak 1 arte. Irabazleak maiatzaren 2an argitaratuko dira biziberreko profilean. Zuen bideoak ikusteko desiatzen gaude, beraz, animatu, bidali eta esan lagunei ere. Agur!